Ohikoan, disko berriak izaten dira musika zuzenean telebista saioaren protagonistak. Honakoan aldiz, Añube taldeko lagunekin elkartuko gara, iragarri duten bira amaiera ezagutzeko. Gaur, gurean, Añube taldearen iragana, oraina eta geroa. Bat, bi, hiru, lau! Hiruko modu akustikoan hasi zen Añube taldea. Egun 6 dira eta indartu eginda taldearen proposamena. Ez dakit oso ondo noiz hasi zen taldea, baina bueno, hasi ginen 3. Eta lehoko 2 kontzertuak uste 2021eko hasi, ez dakit noiz oso ondo, jo ginen baterixagarik, akustiko formatuan. Eta esan ginen, igual baterixan beharra hola badau, edo ritmotxo txiki bat edo ondo etorriko jakon jende asko gai berdina esan egun. Eta kontzertutxo batzuk jogin nintzun egoitzekin, 3, 4, ez panabildu gaizki. Baina ja egoitzek argi euken bai, segidan abestixak ikasi eta estudizola sartuko ginera. Eta esango nauke, eske datekin eta apur bat okerri biltzen batzutan, baina presentazioa izen zala 2022ko martxoan. Hasi ginen poliki-poliki taldia sortzen. Lehenengo geratzen ginen astelenero gaztetxian. Hasieran planteatu ginen zen abesti batzuk, berzio batzuk joteko, eta gero Hansek erakutsi zozkun bere abesti berrixak. Eta poliki-poliki taldean ditzen junga. Ni taldera sartu nintzen, lehenetarikoa, Hans eta izan ziren taldiakin hasi zienak. Pandemiako jare horreitatik bergarako gaztetxian egon zen gau luze baten ondorioz, eta Beñat, Hans, Garmen, horre 3 hasi ziren, gero Txikisa sartu zen, eta horrek sortu zen formatu akustikoa nola hasi ziren, Hansek aurretik pandemia garaian inzituen abesti batzuk ataraten, eta hasi nintzen ikusten nire burua talde barru, baina konturatu hor duko. Taldia hasi zen 3 partaiekin, gero sartu nintzenik, gero sartu zen guri beste gitarra, eta gero sartu zen goitza, eskena baterixia. Hasiera baten talde akustiko moga planteo zen. Hori da, hasi ginen, zuk esan duzun moduan akustiko bezala. Pandemia garaixan zela zuzenekuak eta zian itzen asko ginoan akustiko formatu horretan. Eta gero pixkanaka hasi ginen taldekia sartzen, bajistia sartu zen, gero beste gitarria joan, eta azkenik egoitz baterixia. Bai, ni talden sartu nintzen ja beste taldeki duztik talden zeren. Eta diskoa izango zanan abestik ja gehien bat inda zeren. Gero egia da, ni pixkanaka baterekin jazten junala, pixka aldau ziela kantak eta beste forma bat eman zitzaiela. Baina bai, ja gehien eginda zeon eta egia esan estudioko lana prestatzeko nahiko denbora gutxi izan nun. Ez da ituztaia guztun sartu nintzen talden eta urte bukaerako grabatzen geren. Orduan prestatzeko nahiko denbora gutxi eta dana pixkat korrika eta presaka izan zen, da bueno. Bai, hasieran oso lasaixa zen. Zukoan hori gitarra bat, saxo eta kantantzia. Eta gero taldekia sartu dianean, pixkate indarra hartzen junga. Zuzenekoan baterixiak eta bastante notau dugu indar hori hartu dugula eta hoxe. Ez da erreza Añube taldea musikalki definitzea. Roka badago bere kantuetan eta folk ukitua nabarmena da. Hala ere, punk eta punkoi eszenaren barnean topatu dute jotzeko toki naturala. Ze estiloan definitzerak orduan guretako nahiko zaila da. Ez dakit, ni agiez punk rock asko maitxe dut, beste batzuk eska munduti datoz, eta horrez eukitxun talia izan dide oso punkoi estilo ortekoak. Orduan, hori zuk esan duzu moduan, pixkat rock folkero lan pixkat euskalduna da, gure estilua esango nuke. Baina definitzerak orduan ez da perreza, ez? Bai, oso horreixa igual izaten da talde batzundako, ez? Hori estena baten, beste baten, musika estilo baten gokatzea. Guk egisa da ondion ez dakigula eta ez daukuz eta norren beharrik besta.
beti mugiru izan gara punk, movida hortan, edo txikitatik bardulian eta hori izan gara, baina, bueno, ontxe influentzia batzuk egongo dira, seguru, baina ontxe gure estilua eta finkatu gari dago eta gu gustora da sola bai, Bai, kuriosua da, baina bai egisa da, taldian daukagula diversitate oso ondisa. Dauko, Hansei adibidez, oso euskal musika asko gustatzen jako, dauko bere gustoko taldiak, ez? Doktor Deseo, ez da zea maiz batetik, eta euskal musika orokorrian. Eta gero beste taldekideok, bai izan igual punk rock, estena hori gustoko edo bertan mugitu izan garela gehiago. Eta Hans bere partian be bai. Orduan nik uste Añube dela guzti horren nahasketa moduko bat. Eta gaur egun gure taldia sortu dugun nian, nahiz eta ezberdina izan musikalki edo zehozela saioa Hansen influentzia hori daukolako eta juten gare orokorrian bai mugitu izan gara, ez dena hortan. Bai, gauzia da lagunak uki ditugu, bai Pirkade Loko, bai No Limits eta bai Roten be bai, sartuko nintzen ez daten. Eta orduan sartuga sare hortan bezala eta horrek lagundu gaitxu pixkate famatuak itzen, bai. Aitor Bedi da taldeko abeslari eta konposatzaile nagusia. Ahots berezia du, hautsia bezain sarkorra. Kantuen hitzak ere bereak dira, eta askotan desesperantzatik abiatzen dira. Vivo buscando el dolor de tus pensamientos. Vivo respirando tu voz y tu aroma fecal. Desde esos tiempos que dejaron su armonía convertirse en destellos de la paz de una ilusión. Aspaldi hasi nintzen ja besten aurreko, ez dakit, 17 urtekin edo. Egin un talde bat ola rock and roll, punk estilokua arrasaten, lagun artean. Eta ja horrezkeroztik bai, hasi ensaiatzen eta bai urtetzen jaten ahotz hori. Baina zagun hauke berez beti irten jatela hotz antzekotasun edo berezi hori. Eta zeba edo segatxik fortza bestot ditzen edo bai, igual kontzertutan ikusten jat apur bat. Apur bat fortzauta, baina hori guztetek jat. Eta ahotz oso ezberdina da taldian eta hori aprobetxetia bai saiatzen gare bentsat aprobetxetan. Nik ezagun hauke beti, askotan komentau izan dut ingurukoekin edo nire bizitza planua izango balitz, nahuela eukiko abestirik, edo zer idatzi gintzat. Eta bai askotan, igual nire momentu eskasetan, nire eta edo hortik irtetzerakoan, edo bai da momentua idazteko. Eta momentu horrek baliatzen ditut idazteko. Azkenean bizipenetatik idazten dut. Eta bai askotan, nire decepzio hortatik edo nire ez dakit. Baina bai, beti dauko, nire ustez beti dauki abestixak beti irtetzeko modu positibo bat edo ez dakit. Baina bai, geixena die igual momentu negatiboak enauk esango ez dakit. Bizipena die eta ikasi izan dutena edo ikusi izan dutena islatzen saiatzen aso. Añuberen abestiak ozenki kantatzeko sortuak dira. Ia taldekide guztiek egiten dituzte azpia hotsak. Eta ikuslegoaren ahotsek ere garrantzi handia dute zuzenekoetan. Badauko abesti batzuk gola apur bat himno moduko estribilloekin eta erresak dienak ez, jendea ez dakit ies moduko abesti bat edo ies moduko abesti baten bai kontzertuan leku ez ezagun edo abesti ez ezaguna baldin bada publikoantzat igual ez dauko xarma hori jendia dantzaitzeko edo jendia motibatzeko. Baina egon die kontzertu batzuk nun jendean ikusi oso abesten, jendean mugitzen hori. Himno moduko estribillo bat nola baitxera esati horren eta bai dauko puntu hori, abesti batzuk bintzen. Bai. Gainera batzutan unkigarritxa bezala izaten da jakitzia zenbat pertsonak dakitzen zure letrak. Eta, egia esan meloditza bastante,
errezak itxeitxugu, esangot. Eta nola kantablia dien errez hartzen dira, errez barneratzen dira. Bai, kantu melodikoak, hori oso estribillo pegadizuekin, ez? Eta letra aldetik, hori, ez dakit, nahiko errezak ikasteko. Ez daukego lan, poetiko, sakona, ez, bai da poetikoa pixka, ez? Baina ez dakit nik uste jendeak nahiko errez ikasten ditxula, eta gainera, hori, gure kontzertuak eixen bat dantzaz aparte izaten dira asko koreabriak eta jendia beste, maus. Errezazten ditugu bizizan zituztenak, herritarrak sailkatzen jarraitzen ditugula, asfaldi izan ginen gu ez ezagunenak, bide gurutze berritan aurkitu ginela. Askotan galtzen, sufritzen, ertzean geratu zirenak. Izan ere, Añube taldearen musika bidea abiadura bizikoa izan da, eta zentzu batean taldearen zaletuek izan dute horren ardura. Sostengu handia topatu dute Arrasate, Ataun eta Bergara aldean, eta hortik Euskal Herri osora. Askotan esan izan dut oso gaizki ohitu garela, hasieran, talde berri bat sortu, zure inguruko jende asko etorri kontzertu danetara, 3. kontzertu baten autobus bat antolatu eta autobusa bete, eta bai dau ez dakit afizio hori edo, baina hasierako apoio hori eta ezinbestekoa zu motibatzeko. Beste parte batetik, talde batek behar daude bai jotzia eszenario baten irukatu da zenak, esango nauke. Eta alde hortatik bai uste dut hori gaizki ohitu izan ginela, leku gutxitan jo dau jende gutxi naurrian. Gu hasiera baten, dano mogan hasi ginen kontzertuak emuten eta gerturatzen jendia, esan pixkat inguruko jendia. Baina ingero eta gehiago, esango nuke bai jende gaztia eta bai jende nausisa, ez? Eta ez dakit horrek betetzen dozko guri, bai da guztietako jendia ikustia, ez? Inguru negi esan bai lagunek, bai ezagun asko etortzie kontzertuta. Koarriako, bai taldekidea goitzen lagunek, horrek asko launtzio azkenen, konfiantza hoi o lasaitasun hori transmititzeko garaian, ni beti esateiet, Koarriako kontzertu gutxi da joan behar dira, ze azkenen nazkatzen dugu behar duela Añube entzutetik eta neurri ere bilatzeko horri. Ahotsarekin batera, saxoa da taldearen beste ezaugarri nagusi bat. Gitarrak astintzen dituzten 100 taldeen artean, berezitasuna ematen dio saxoak. Taldearen identitate ikur bilakatu arte. Zango nauke taldean hasiera. Osea, igual nenauke talde hori ingo saxoa espaleu. Aspalditik igual eukido talde ezberdinak, Arrasaten eukizan dut talde pila bat nire gaztarotik, eta nauen gure susten motibetan itxia beste talde bat gehiago. Eta saxuakin esan nostra, hori aprobetsatzea esan, helburua. Bai, gauzia dabe bai, nik saxua pixka talde batera neukala lagata, eta taldean motivazio horren inguruan berriz hasi nintzen saxua joten, etxian ensaiatzen, abestiak etaratzen, eta Añuben karakteristika bat ezaugarri bat bai da saxofoia eta nik uste dute bizitxasun hori emate dotzala. Bai egisa da, saxua, apurrat gu mugitzen garen estena hontan edo, talde askotan ez dela ikuste. Oin buruzala esango nauke Rotenek bai atera zegoen saxua eta gainera bere egunean besti batzutarako, bigarren zedian bezartu zabien, baina guk edoko saxua instrumentu base bezala. Orduen nik uste horrek taldiai berezitasun puntu bat emuten dotzala. Hasieratik zukun saxua hasi ginenetik, eta beti izan da Añuben ezberdintasun bat, ez? Zoze ezberdin haukogula. Saxuak ematen dutzen kolore berezi hori importantia da. 2022 urtean ikusi zuen argia taldearen debuteko diskoak, eta egun, bigarren lana prestatzen ari dira Entsegu lokalean. Bai, hasieran talde juten bihurtu zen poliki, baina hasiera baten ziren jantzen pandemiako ideia batzuk, bere etxeko balkoian grabuz itxunak,
eta ez dakiz zela heldu ginen estudixoraino, poliki-poliki, forma hartzen juntzan da, eta zebaztu grabatzen. Eta Hansen pandemiako idea horrek argitara urten ziren Añubeko lehenengo CD honekin, baina izatez hori, nik intentzina handi barik, izen zan grabo egingo dugu. Bai, bueno, gu posik eratu gaizkoakin izango nuke. Ekeixen bat zuzenekotan joteko, geratu jaula oso disko motz bat, ez? Eta bete behar izan dugula pixkat zuzenekoak berzino eta askokin. Oso motz geratu da, nire iritziz bai, atzi kantuta bat, berzino bat, orduan, pentsatzen duguna aurrerantzian, eta eratzia diskotxo bat igual pixka luzia. Beti bil izan da bastante igual kantuak itxerak orduan, Aitorrek itxen dau kantuak, basia, melodia, eta gero gu sartzen da musikoak, hori detaiak sartzeko, strukturak lantzeko. Lehenengo CD-a bai egisa da Hansen pandemiako ideia horren oinarri hartuta hortik urten zara. Eta bigarren CD-erako bai intentzinua da eta forma hartzen dabil modu hortan, ez? Abestire iso grabatzeko eta Hansez aparte bestiok eskua sartuko dugu, bai. Bai, nik uste dut alde batetik oin askoz denbora gehixokin gaiz planteatzen disko berrixa. Orduan alde hortatik nik uste dut askoz hobeto preparauta helduko gara disko berrira. Orduan bai bi gitarra, bai saxua eta gure talde izaera horrekin etaratzia disko bat. Lehenengo CD-an pixkate igual variedade gehiago eduki dugu eta oin nahiko ginen pixka zentratzia benetan Añubeko esentzia hortan. Eta espero dugu CD politxa irtetzia torren urtera behira edo ez dugu ipini epeiko ingo. Negua iritsi da auzo zarrera, begirada bat bota leihotik kalera. Ez da inorren zuten, ez da aurri jolasten, barruak daramadan aurra hiote da. Añuberen azken kantua Lehen Lerroa taldearekin elkarlanean sorturiko auzo zaharra bestia da. Bi taldeen artean sortu eta grabatu dute, eta YouTube kanalean ikus daiteke bideolan ederrez. Dia oinatiko grupo bat, boskote bat esango nuke, eta eurak jarri zian kontaktuan gurekin, zeukela hola kantu bat pixka lasaixa eta gure estilora gehiago hurbiltzen sana. Komentatu zoskuen nahi ginuan kolaborazio moduko batin eurekin. Eta hasieratik preste egon ginen eta oso ondo, eurekin oso ondo gisa zen. Eurak zeuken kantu bat nun euren estiloakin ezoian oso koordinauta, ez dakit nola esan. Eta plantau zozkuen, pixkat moldatzia eureketaratako letra bat gure estilo musikalera elkarbonatuta, ez? Eta erabaki ginoan, bastakit, kantu bat eurekin pare baten saion ostian, pixkat gure estilotik hasitako kantu bat nun bukaeran bukatzen da nola pixkat kainerua, ez? Eta azkenian hori irten zen kantu bat oso politxa letra batekin eraldetik oso betia. Eta ez dakit, horren harira indogun harremana izan da kristona, orduan gudaleti bentsat oso posik. Baina kontzertutan bai eurak eta bai guk jotzen dugu kantu hori. Eta saiatzen askotan eurek kontzertu bat gertu izan ezkero gure saxua gerturatzen da, o Hansa bestera, pixkat. Eta gure kontzertutan parte hartu da, orduan da bison artien eta latako kantu bat. Bakardadea sentitzean, alboan egongo naizela jakin. Bide laguna izango naiz, azken eguneko egun sentira arte. Añuberen lehen diskoa The Bagon Show taldearen Radio Rebelde kantuaren moldaketarekin amaitzen da. Dagoeneko taldeak bere agindua bestia, eta ezinbestekoa da zuzeneko kantu zerrendan. Kantu hori akoratzen nahi zeukala Aitorrek, eta hori zeukan mindala askotik kantua. Eta erabaki ginen diskoan sartzia, porque kantua berez oso potentia da, eta gainera euskera eratuta, ideia ona zala pentsatzen ginoan, diskoan sartzia.
Bai, nik uste dut hori, beti aipatzen dugula dela talde bat, nahiz eta sei taldeki izan, eta bakoitzak estilo oso ezberdin bat eduki. Da talde bat nun danoi gustatzen jau, ez? Eta erabaki ginoen, plazaratzia, ez? Eta zela Euskal Herrian oso talde ezagun badan, eta kantu pegadizo bat bebai, eduki dugun harrera izan da monumental, ez? Eta zuzenekotan beti bukatzen dugu kantu horrekin, eta ez dakit, publikora begira kantu oso potente bat. Taldeak lehen diskoa agurtzeko bira martxan du egunotan. Azaroaren 18an eskainiko dute azken emanaldia Azpeitian. Eta gerora, Entsegu lokalera sartuko dira disko berria izango dena prestatzera. Bai, egitza esan da, uda hostian datozen kontzertu hauek bastante egokin hartuko ditugu. Justu izan dira kontzertu batzu, bai, gure gauz lotu ditugunak, edo ez dakit, apur bat gure gustoko kontzertutara jota, ez? Eta bai, azkenien lehengo birai amaiera emuteko amo bezina dira. Hori hemendik abendura arte astebururo eusko kontzertuak. Honen ostian erabaki duguna paroitxo bat hartzia, bigarren diskua plazaratzeko eta sobretogo hori, guretako EHN aldi bat egitzeko. Urrian kontzertu gutxi batzu daukeu, eta gero ja azaroan despedidatxo hola politxak dauzkeu, 3an dokan, 11an arrasateko Gazteitxian, eta 17-18 bai Gazteizen eta bai Azpeitxin talkokin. Eta gure asmoa hori da, oso gustora bukatu, eman ditugun kontzertu denak, ondo pasau eta aurrera begira geldialdi luzetxo batin, datorren udara arte, más o menos, abesti berrixak landu, CD berrixak tara, eta zela doia. Ezagutzen zaituzten guztiei, ez utzi pentsatzen, irudiaren ardura, izan dela maitasuna, okerretan ere behar zaituztela, ez aztu segula.